Bueno, emango diogu hasiera azaroko udal batzarrari 172. puntuan Getxoko udal batzak 2023ko urriaren 26an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena ez dago ekarpenik, beraz onartua geratzen da. Eta honez beste 173. puntura pasatuko ginateke 2023. urterako 0,5ko ordainsari igoera gehigarria proposatzea. Batzordearen proposamena hau da, 2023ko estatuko aurrekontu orokorren legean zelatutakoarekin batera, funtzionarien oinarrizko ordainsariak eta ordainsari osagarriak 0,5 gehigarri gisa handitzea. 2023ko urtarrilean batetik aurrera 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Bigarrena, 2023ko estatuko aurrekontu orokorraren legean zelatutakoaz gain, funtzionarien antzeko kontzeptuetan lan kontratuko langileen ordainsariak 0,5 gehigarri gisa handitzea. 2023ko urtarrilean batetik aurrera 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Hirugarrena, 2023ko estatuko aurrekontu orokorren legean zelatutakoarekin batera, behin-behineko langileen alkatetzako aholkularia, alkatatzeko aholkularia 50%, udal talde politikoen aholkularia eta udal talde politikoetako aholkularia 50% kategorietan ordainsariak 0,5 gehigarri gisa handitzea 2023ko urtarrilean batetik aurrera 2022ko abenduaren 31an indarrean zeudenean aldean. Laugarrena, lanpostuen zerrendaren aldaketa honestea areagotze hau aplikatzeak dakartzan zenbatekoekin. Balio berria jasotzen dituzten taulak erantzi dira. Bigarrena, alkatetza gaitzea erabakiak gauzatzeko eta seigarrena, akordioak Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea lanpostuen zerrendako erazkin gisa eguneratutako ordainsariekin balioekin. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, zuzenean, proposamenaren aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Honez beste, bai? 174. puntura pasatuko ginateke. Plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, gizarte langile kategoriako plaza bat sortuko da. Administrazio bereziko eskala, azpieskala teknikoa, goi-mailako teknikarien klasea, udal plantilla organikoko 2-2-2 kodea. Bigarrena, lantaldeko ofizialaren 2 plaza amortizatuko dira. Administrazio bereziko eskala, zerbitzu berezien azpieskala, ofizietako langileen klasea, udal plantilla organikoko 1071 eta 1072 kodea. Hirugarrena, lantaldeko langileen espezialistako 2 plaza sortuko dira. Administrazio bereziko eskala, azpieskala teknikoa, ofizietako langileen klasea, udal plantilla organikoko 2-2-1 eta 2-2-0 kodeak. Laugarrena zuzenduko da osoko bilkura 2021ko irailaren 30an onetsitako 125. erabakiaren 2. apartatua, horren bidez ofizial igeltzeroaren zuzkidurari 8.548 kodea berariazko osagarriaren 10. tartea egleitu zitzaion, baina 12. tartea zegokion. 5. zuzenduko da Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko azken lanpostu zerrendan antzeman den akatsa. Izan ere jarraian adierazitako kodeak horragertzen dira eta agente leheneko kode 2, zuzkiduren lanpostu mailako osagarren 14. maila izan dute esleituta, baina agentei 17. maila dagoki eta agente lehenei berriz 18. maila. 6. lanpostu zerrendan ageri diren agente eta agente leheneko kategorien zuzkidura guztietan aldatuko da sartzeko eskatzen den titulazioa eta batxilergoa edo baliokidea esarriko da, 4. kodea. 7. aldatuko da
urren langileen espezialistako lanpostuaren 6.635 zuzkidurari editutako berariazko osagarria. Hala, 10. tartea dauka, orain edituta, baina 8. tartea edituko zaio. Eta 8. patzen sorkuntza horiek indarrean doden plantilla eta lanpostuen zerrendan aldatzea eragitzen dute. Beraz, aldazpenarekin bat etorriz azalpen memoria erantzi da lehen erantzkin gisa moduan. Eta 9. alkateari ahalmena ematen zaio bere karguari diharduela, erabaki hau era eragingarrian betetzeko beharrezkoak diren neurri guztiak harditzan. Eta 10. erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jende guztiak ezagutu dezan. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea aurkakoak, ez daude, eta abstentzioak Partido Popularra. Beraz, onartua geratzen da proposamena, eta honekin 75. puntura pasatuko ginateke. Kreditu gehigarria onartzeko proposamena Getxo Kirolak erakunde autonomoaren zenbait inbertsio finantziatzeko. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2023ko 22. zenbatekoa 1.002.000 euro duela udal aurrekontu partida honei lotuta dago. Gastuak izango dire Getxo Kirol erakunde autonomoarako eta finantzak eta diruzaintzak erakinatik aterako da. Norbaitek hitza hartu nahi du? Andrade jauna? Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi. Guk alde bozkatuko dugu. Batez ere, helburua da Bolueko eta Gobelako zelaiak konpontzea, baina jakinera zineko genuke berandu gabiltzala. Denok dakigu zeintzuk diren urte askotan taldeek egindako aldarrikapenak. Asko erabiltzen dituzte zelaiak eta beharrezkoa zen lehenago aldatzea. Horregatik ez dugu ulertzen zergatik atzeratu dena inbeste konponketa batez ere kontuan hartuta zelaia belar artifizialekoa dela eta asko erabiltzen dela. Uste dugu gehiegi atzeratu dela. Hala eta guztiz ere, ongi etorria da zelaiak aldatzea noski eta espero dugu jarraian hobeto planifikatzea zelai horien berrikuntza. Mila esker. González jauna? Egunon. Ez nuen gehiegi hitz egingo, baina Eduardok aukera eman dit eta erantzungo diot. Materiala berritzen da, tasatuta dagoenean, eta batez ere, teknikariek ezarri behar dute zein den egoera, elementuen egoera, konponketak egiteko eta elementuak izan daitezke zelaiak, kanastak edo porteriak besteak beste. Bere garaian, teknikariek proposamena aztertu zuten, instalazioa aztertu zuten eta pentsatu zuten aldatu beharko zela 2023an, 24an edo 25an. Noski beti ere kontuan hartuta erabilera eta kontuan hartu behar da beste gai bat. Ematen du, ez dugula kontuan hartzen, baina eragin handia izan du. 2 urtetan erabilera minimoa izan da. Eta mantentze lana beti egiten dena izan da kontratatuta zegoelako, noski, beraz. Belar artifizialeko zelaiak behar bezala mantendu dira, bere bizitza erabilgarria nahikoa izan da, eta teknikariek proposatu dutenean aldatzea, guk eskatu dugu. Pleguak amaitzen ari dira, eta guk kreditua eskatu dugu berritzeko besterik gabe. Mila esker. Eskerrik asko, Andrade jauna? Eskerrik asko alkate anderea. Ematen duzuek bakarrik pentsatzen duzuela hori. Instalazioak ikustearekin nahikoa da jakiteko Gobelako eta Bolueko zelaiak suntzituta zeudela. Naiz eta zuk esaten duzun orain aldatu behar zirela. Nik uste dut orain dela 2 urte gutxi gora bera aldatu behar zirela zelai horiek. Eta teknikariek erabaki badute berandu dabiltza. Nik uste dut denbora luzean egon beharko zitezkela aldatuta. Eta Getxoko kirolariek badakite, baina berdin dio. Ona da eta positiboa da aldaketa egingo dela behingoz. Beraz, benetan zoriontzekoa da, bai. González jauna? No me resista, Eduardo. Ni tarde ni pronto. Ez berandu, ez goiz. Ez dut uste berandu denik edo goiz denik. Orain tokatzen zen hori egitea, egia da, orain araudi berria sortu dela, eta eragingo digula
orain jarriko ditugun zelaiei eragingo die araudi berriak, baina indarrean sartuko da 32. urtean, beraz, hori da guztia, mila esker. Beraz, bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da. Eta honez beste, 176. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria onartzeko proposamena Ibar Nagusien etxeari hitzarmena zabaltzeko finantziazioa. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2023ko 24 zenbatekoa 37.000 eurokoa. Eta Ibar Nagusien etxea elkartea zuzentzeko eta diru ateratzen da diru zentzako gerakina gastu orokorretarako diru gerakinatik. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon. Bueno, solo decir... Besterik gabe, esan beharra dago, denok dakigula, proposamen hau ekartzen dela honesteko, adostu delako entitatearekin eta helburua da erantzutea bere espazio premiei. Hala, adinekoen elkarteek espazioak behar dituzte getxon eta bereziki Ibar Nagusien etxeak espazioa behar du. Kreditu gehigarri honekin aukera daukagu erantzuteko premia horri obrak egingo ditugulako lokal horretan eta espazioak eskainiko dizkiegulako. Mila esker. Rade jauna. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bai, kreditu gehigarri honen alde egingo dugu. Bai, kreditu gehigarri batera onespenaren alde egingo dugu. Beste kasuan kirol bakea sustatu delako eta kasu honetan eta posten naiz, kasu honetan ere bai, kasu honetan esan bezala gizarte bakea lortuko da, bai neurri honekin, bai beste neurri batzuekin. Helburua da Ibar Nagusien etxearekin bakea lortzea naiz eta gatazkan egon den haiekin. Eta posten naiz, behingoz posik egongo direlako eta bere premiak aseko ditugulako. Beraz, ematen du, kirol bakea eta gizarte bakea lortuko ditugula. Eta zoriontzekoa da, ematen duelako egoera hobetuko dela Nagusien etxeko erabiltzaileekin. Eta ulertzen dut, hemendik aurrera apur bat posago egongo direla udalarekin. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, hau batez onartu geratzen da. Eta honekin 177. puntura pasatuko ginateke, esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari fakturak ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, ekonomia prozesalagaitik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen valorazioari buruz jasotako informazioen arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabea beraztea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekotan zehaztasun hauekin. Faktura guztira da 30.741,67 euro. Eta faktura onartzea eta gintzari soziedad kooperatibaren alde dirua ordaintzea. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, ya se explicó en comisión. Azaldu zen batzordean, baina beno uste dugu, gai hau garrantzitsua dela. La pena explicarlo. Horregatik merezi du azaltzeak osoko bilkura honetan. Otra vez venimos acudiendo a pleno. Behin eta berriz ekarri ditugu faktura hauek plenora. Argi dago, ez zaigula gustatzen egoera hau eta ez dugu nahi denbora luzatzea. Dakizuen bezala, lehenengo momentu batean aurkatu ziren plegoak eta hurrengo plegoetan lan egin genuen ikusteko zer gertatzen zen. 32 udal baino gehiago dira, inplikatuta egon direnak kasu honetan eta horrela egon direnak. Hala, 3. maila hartzeko, gizarte integratzaileen elkarteak esan zuen bezala, plegoak prestatu genituen eta kasu horretan, gutunak irekitzear zeuden. Hau da, gutxi barru irekiko ziren, baina zein da kontua, saiatu direla aurkatzen. Oarkek ez du onartu forma kontu batengatik, baina bagenekien prestatzen ari zela demanda bat administraziorako auzien auzitegian. Hala, Oarkek azaldu ditu azkenengo ebazpen batzuk eta horietan berriro ere aurkatu dira. Beraz, guk denbora ez galtzeko erabaki dugu
sentencias. Epaileek azaltzen duten bezala, También las resoluciones del OAR por dar cabida erabaki dugu esan bezala, eskaerak barne hartzea. Gizarte integratzaileen eskariak hartu ditugu kontuan. Haiek ez dute esartzen atasak banandu behar direnik. Aitzitik, esartzen dute bere titulazioagatik A2 mailako langileek egiten duten lan berbera egin dezaketela esaten dute. Hala, izapidetu diren plegu bakarrak Bilbokoak izan dira eta guk hildo horretatik egin dugu lan, ahalik eta lasterren konpontzeko eta ahalik eta lasterren edukitzeko zerbitzua. Hori delako denok nahi duguna, mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, beraz proposamenaren bozketara pasatuko gineateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Partido Popularra. Honekin onartua geratuko litzateke proposamena, eta 178. puntura pasatuko gineateke. Emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunari buruz, bozeramaileen batzordeak 2023ko azaroaren 22an hartutako erabakiaren berri ematea. Bozeramaileen batzordeak 2023ko azaroaren 22an aho batez onartu eban adierazpen instituzional hau. Eta adierazpen honela dino. Emakumeenganako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egun honetan, azaroko 25, sexu indarkeriak adingabean artean gero eta eragin handiago duela azpimarratu eta arreta jarri nahi dugu, indarkeria mota hori ikusi ezina eta normalizatuena baita eta urtetik urtera gora egiten jarraitzen baitu. Hainbat txostenen arabera, sexu delituen biktimen 40% adingabeak dira, gehienak neskak eta nerabeak. Adingabeen sexu askatasunaren aurkako delituen 100% ere gora egin du. Laguntza espezializatuaren eskaerek ere gora egin duten arren, datuek erakusten duten neskek zailtasun handia dituztela indarkeria adierazpen jakin batzuk antzemateko beren portaeran, bai berdinen taldean, bai harreman afektiboetan. Mugimendu feministak eta adituek horien arrazoiak genero ikuspegidun kalitatezko sexu hezkuntzarik ez izatea eta familietan eta eskola inguruneetan gizarte balio egokiak transmititu ez izana direla adierazten dute. Era berean, ohartarazten dute adingaben artean genero mito eta estereotipoak eratzen ari direla, baita aurren sexualizazioari eta pornografiaren bidezko sexu astapen goiztiarrari buruzkoak ere, neurri handiagoan ohiko erabilerako sare sozialetan. Kasu askotan gainera, biktimen sinesgarritasunik eza antzematen da, eta horrek eragotzi egiten du esku hartze goiztiarra eta erreparatzailea adingabei egindako sexu abusu eta sexu erasoen kasuetan. Horren guztien ondorioz, harreman afektibo sexualen eta gizonek eta emakumeek harreman horietan duten rolaren irudi desitxuratua zabaldu da. Sexu indarkeria utzaldu eta legitimatu egiten da emakumeen nahiak eta gorputza menderatzeko modu gisa. Jokabide larrienek eraso sexualetara eta fisikoetara eramen dezakete, baita muturreko moduetan emakumeen hilkeetara ere. Horren guztien aurrean, Euskal Erakundek euskara dituzten estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar dituzte. Emakumeek eta neske bizitza garapen osoa izan dezaten, askatasun eta segurtasun baldintzetan. Hain zuzen ere, beraien desirak, afektuak eta sexu portaerak derrigortzerik eta indarkeriarik gabe adieraz ditzaten genero estereotipoak eta genero aginduak alde batera utzita. Udalak, herritarrengandik hurbilen dauden erakundea diren aldetik, udalerritan berdintasunezko eta indarkeriarik gabeko bizikidetzarako baldintza bultzatzeko arduradunak dira. Hori dela eta Getxoko udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Indarkeria matxista prebenitzeko tokiko estrategia eratzea, hobetzea eta indartzea. Adingaben artean sexu indarkeriari aurre egiteko giturak, baliabideak zerbitzuak edo programak ezarriz. Biktima adingabeen inguruan sexu indarkerien antzematea eta arreta guztiarra gaitzea eta hobetzea tokiko koordinazio protokoloen bidez. Sexu indarkerien biktimekin esku hartzen duten profesionalen prestakuntza programa diseinatzea, ezartzea eta ebaluatzea. Sensibilizazio programak diseinatzea, garatzea eta hobetzea herritarrekin eta bereziki gurasoekin eta irakasleekin
IGN bitartez genero ikuspegin kalitatezko sexu hezkuntzaren beharreari buruzkoak. Hezkuntza esformaleko espazioetatik hezkuntza prozesuak garatzen laguntzea, adingaben indarkeria matxistan aurkako jarrerak indartzeko. Konpromiso hauek aurrekontuz hornitzen jarraitzea. Konpromiso horietan oinarrituta honako ekintza hauek proposatzen dira. Neskei eta nerabei zuzendutako ahalduntze programak indartzea, sexualitateari, bikote harremanei, maitasun erromantikoari, autodefentza feministako tailerrei eta abarrei buruzkoak. Mutiko eta mutilei zuzendutako esku hartzeak abian jartzea, afektibitatea, harreman ereduak, maskulinitate ereduak, edo rol sexistak eta parekidetasuna gainditzeko estrategiak lantzeko. Indarkeria digitala prebenitzeko eta erantzuteko estrategia lantzea, indarkeria matxista mota berri horiei ere aurre eginez. Udalerriko adingabeekin hezkuntza prozesuak indartzea beldurbarik programaren eta tokiko beste ekimen batzuen bidez. Era berean, herritarrei dei egiten diegu, azaroan eta 25ean, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunean, gure udalerrian mugimendu feministak eta emakumeen elkarteek ditutako mobilizazioekin bat egin dezaten. Hamargarren puntura pasatuko ginateke, udalaren eta erakunde autonomoen 2023ko 3. hiruhileko aurrekontuaren burutzapenari berri ematea. Zer? Bozeramailean, beste bozeramaileana. Bai, barkatu, puntua saltatu dut. 179. puntua, bozeramaileen batzordearen osaeraren aldaketaren berri ematea. Bozeramailearen batzordearen osaeran berri izatea, Ana Errakoetxea Bibar, EH Bilduren udaltaldearen ordezko boseramaile gisa saltzearen ondorioaz. Eragertzen da, zelan geratzen da bozeramaileen batzordea. Orain bai, 170. puntua, udalaren eta erakunde autonomoen 2023ko 3. hiruhilekoko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. 2023ko 3. hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorren exekuzio egoerak jakintzat ematzea. Seinali buruzko dokumentazioa aipatutako espedientean jasota dagoen. 171. puntua, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentzien erabileraren bidezko aurrekontu aldaketei buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dira ebazpenak eta kopuruak. 172. puntua, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu finalistak gaikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordaren ebazpenekin jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dira ebazpenak eta kopuruak. Eta 173. puntua, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzien salak 24/2022 prozedura arruntean 2023ko uztailaren 12an emandako 277/2023 epaiaren berri ematea, baita epai hori bateratzea xedatzen duen 4755/2023 alkatetzaren dekretuaren berri ematea ere. Batzordearen proposamena da, lehenengoa jakinaren gainean geratzea Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiko Nagusiko Administrazioarekiko auzien salak 2023ko uztailaren 12an emanandako 277/2023 epaia, Zetex Aparki S.A. enpresa jarritako errekurtsoaren ondorioz hasitakoa. Errekurtso horrek Euskadiko kontratuen inguruko errekurtsoen administrazio organoaren 2022ko otsailaren 14ko ebazpena aurkaratzen zuen. Ebazpen horrek ezetsi egiten zuen Getxoko udalerriko bide publiko jakin batzuetan lur gaineko ibilgailuen aparkaliko arautua egiteko zerbitzuaren emakida kontratua ez deitzeko lizitazioetik kanpo utzi izanaren aurkako jarritako errekurtsoa. Gero agertzen daitzeziz epaiak zer dinen.
Bigarrena, jakinaren gainean geratzea alkatetzaren azoraren 7ko 4757 dekretua zeinaren bidez zeratu baitzen lehenengo aurrekarian aipatutako epaia betearaztea eta ondorioz aipatutako lizitazioaren jarduketen atzera egina. Andrade jauna, proposamena ingo duzu? Uriarte Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun ondan hori. Antes de nada, quisiera aclarar que... Lehen baino lehen, ezer baino lehen gustatuko litzaidake argitzea, oharkek modu positiboan balioztatzen duela eta baieztatzen duela udalak eta kontratazio mahaiak behar bezala jardun dutela. Hala, informazio batzordean azaldu dugun bezala eta mahaian azaldu dugun bezala, behin aipatutako epaia irmoa, aldeek, udalak eta zerbitzua ematen duen enpresak errekurtsorik aurkeztu ez dutenez, honen berri ematen dugu eta horrez gain alkatetzaren dekretuaren berri ematen dugu. Horren bidez, epaia egikarituko da, baina gustatuko litzaiguke hauze gehitzea. Hala, prozedura honen aurkako errekurtso bat aurkeztu zen oharken aurrean. Eta aipatu behar da hori dela espezialista gorena kontratazio publikoaren eremuan Euskadin. Hortaz, indargabetu zen horrek zerbait esan arte. Eta hori aldekoa izan zen getxoko udalarentzat. Beraz, behin ebatzita, beti bezala jardun zen. Prozesua berrabiarazi zen eta abian jarri zen bai zerbitzua, bai emakida. Epai honek ez du soilik egiten udal prozeduraen aurka. Oharken ebazpenaren aurka egiten du ere bai. Epai honek atzera ekintza eskatzen du. Hau da, balorazio puntura atzera egiteko eskatzen du. Balioak anormalak zirelako jotzen duelako. Gaur egun, zerbitzua kontratu berria sinatu arte emango da. Alkatetzaren dekretuak adierazi duen bezala, eta hori egingo da sektore publikoko kontratazio legeak aurreikusten duen bezala. Epai hau betetzeak ez du ekartzen tago aldatzea. Ez du aldaketarik eragiten tarifei, zonifikazioari, ez da beste alderdi batzuei dagokienez. Aldaketa bat gerta daiteke, baina batez ere enpresa kudeatzailearentzat edo emakida duen enpresarentzat. Horregatik lan egiten ari da trantsizioak eraginik ez edukitzeko herritarrentzat. Mila esker. Eskerrik asko, Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Gogorra izan da hilabete hau gobernu taldearentzat. Horrek islatzen du zer egin duen aurreko legegintzaldian. Aizuten guztia onartu zuten gehiengo absolutuarekin gure proposamena kontuan hartu gabe. Kontu honetan, edo kasu honetan, pleguen aurka egin genuen, enpresari esleitzearen aurka egin genuen, eta tao esartzearen aurka egin genuen, eta beste gauza askoren aurka egin genuen, baina zuek gehiengo absolutua zeneukatenez, erabat onartu zenuten. Hala, Askorriko biribilgunearen aurkako zerbait esan genuen, eta gertatu da guk espero genuena. Eta osoko bilkura honetan ez da salpenik eman epai horren inguruan, hau da Eskorriko hondartzaren inguruko epaiaren inguruan ez da ezer azaldu, baina batzordean hitz egingo dugu horren inguruan. Guk pleguen aurka egin genuen esan bezala eta ikusten dugu badagoela epai judizial bat. Egia da ohark administratiboa dela organoa, baina epaitegiek beste zerbait esaten dute. Esaten dute pleguak gaizki baloratu zirela eta gaizki eginda zeudela eta gaizki egin zela balorazioa. Baina zer da txarra honetan? Txarrena ez da atzera ekintza egin behar dugunik. Enpresa honek pleguak galdu zituen, baztertu zen enpresa hau, udalak egindako balorazioaren arabera, eta horregatik ez zitzaion enpresari baloratu benetan egiten zuena, eta ematen du, hobekuntza bat lor genezakeela herritarrentzat, baztertu genuen enpresa bat orain esleipenduna izango dena, zinegotziak esan bezala, eta ematen du trantsizioa lasai izango dela. Hori espero dugu, baina hori gora behera, enpresa horrek ez du zerbitzu eman urtebetez eta kalte ordainketa bat egin beharko zaio. Aurre ikusita zuen dirua ez duelako irabazi. Beste enpresa batek
irabazi du dirua eta hau kudeatzen eta diru hori baztertutako enpresari dagokio. Beraz, kalte ordainketaren bat egin beharko diogu, baina belarri tiro bat da gobernu talde honentzat. Eta lorezaintza kasuan gauza bera gertatu zen, kontratua esleitu zen eta ikusten dugu egunero Alderdi Popularrak alegazioak egin arren eta aurka egin arren eta kontratua balio duna esela esan arren lorezaintza desastre bat dela. Orain dela hilabete batzuk beste 400.000 euro gehitu behar izan genituen eta orain beste 1.000 euro eman behar dizkiogu enpresari ez duelako nahikorik egiten lorezaintza kudeatzeko. Egia da, lehenbiziko pleguetan egin izan bazen, beste enpresa batek edukiko lukeela kontratua. Hori gertatzen zen gehiengo absolutua zuelako gobernu taldeak. Eta Zaborren kontratuarekin gauza bera gertatuko da. Eta espero dugu alegazioa kontuan hartzea, nahi badute akordioak lortzea gurekin. Laburbilduz, kasu honetan, gobernu taldeak ikasbide bat izan duzuek, gehiegi erabili zenuten zuen gehiengo absolutua, eta espero dugu aurten akordioetara heltzea eta gu ondoan egongo gara aurrera egiteko, baina horretarako kontuan hartu behar da besteok esaten duguna. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ocio Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea, eta egunon guztioi. Bueno, por contestar un poco al portavoz del Partido Popular. Bueno, Alderdi Popularreko bozeramaileari erantzutearren. Gaur osoko bilkurara ekarri duguna Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiaren epaiaren berri emate bat da. Azken finean, eskaintza ekonomikoarekiko anormalak ziren balioak aurkeztu dira eskaintza batean, eta lorezaintza zerbitzua aipatu duzu adibide modura, baina nolabait zuek esandakoa argitzeko eta gai zerrendara mugatzeko. Zera esango dizuet. Tao zerbitzuari dagokionez atzera begiratu beharra dago, martxan jarri aurretik, hain zuzen ere, bilerak egin ziren alderdi politikoekin. Proposamen hori, talde teknikoak idatzitako hori, aurkezteko. Eta hain zuzen ere, askotan bildu ginen talde teknikoarekin, alderdi politikoekin, eztabaidatu eta aztertu genuen, zuen partetik ekarpenak ere jaso genituen, batzuk kontutan hartu genituen bide batez. Gogoan dut esate baterako, Algortako teietzeko espres eremuko aparkalekuaren adibidea daukagu, Zatiztegi Aristondo eta Karidad kaleetarako ere proposamena jaso ziren, beraz, momentu honetan bide publikoan martxan den proposamenean parte hartu zenuten. Gainera, jendartean ere erakutsi zen eta herritarrek behintzat, iradokizunak aurkezteko aukera izan zuten. Ekarpen horietako asko onetsi ziren eta proposamenean jaso ziren gaur egun hemen dugun proposamenean. Esan duzue zuek kontra bozkatu zenutela, kontratuaren esleipenaren aurka. Baina, goazen memoriariketa bat egitera. Goazen, erreparatzera kontratazio mahaian gertatutako hartari. Bertan, tao esleitzeko lana egin genuen, eta hain zuzen ere mahai hartan txosten tekniko aurkeztu genuen, nolabait justifikatzeko zergaitik utzi zen lehiaketatik kanpo enpresa hau. Zentzu hortan, zuek abstentzioaren alde egin zenuten eta haus esan zenuten ganera. Ez gaude ados aparkatzeko sistema arautu honekin. Baina baloratzen dugu egindako esfortzu teknikoa eta erakutsitako profesionaltasuna. Eta ZTS Parkinek aurkeztutako eskaintzak balio anormalak aurkeztu ditu. Hori esan zenuten duela urte eta erdi, baina orain beste zerbait esaten ari zarete. Baina hauaktan jasota dago, hortxe duzue. Zer esan? Orain diozue gaizki dihar dugula, gehiengo absolututik tiratzen dugula, eta uste dut hori ezin duzula esan, Andrade jauna. Azken finean, kontu hau, txosten tekniko eta juridikoetan oinarritzen da, guk, udal gobernuak horiek errespetatzen ditugu, eta, alde teknikoari, esan beharko hitz txarrak badituzue, gure langile, udal langileen aurka egiten ari zarete, eta besterik gabe, kontratu honek ibilbide juridiko hau izan du, komentatu duten bezalaxe,
Irantzuriartek ere komentatu izan du. Lehenik eta behin, errekurtsoa OARren aurkeztu zen, hau bezalako litigio kontraktualak ebazteko organoa delako, txostenak eskatu zitzaizkion udalari eta udalaren aldeko txostena igorri zuen organo honek, eta pauso bat gehiago eman da. Zergatik, kontratutik edo esleipenetik kanpo geratu zen enpresak errekurtsoak aurkezten jarraitu zuen eta epaitegietara jo zuen. Azken finean, epaitegietatik hemen daukagu, epaia hemen daukagu, eta OARrek ebatzitakoa zuzen ez dagoela dirazi du, eta beraz, arrazoiak kendu digu udalari, beraz, diskrepantzia juridikoak lirateke, eskerrik asko. Eskerrik asko. Andrade jauna. Gracias, alcaldesa. No tienes un segundo turno, perdón. Ez daukazu bigarren txandarik, gaur despistatuta nabil. Proposamena zuk egin duzu, beraz, orain ez zenuke bigarren txandarik izango proposamen bateraz, ari garelako. Zentzu horretan, mozioen atalera pasatuko ginateke, bai, 174. puntura. Orduan, Popular Udaltaldeak mozioa Sarriko Baso lurrak erosteari buruzkoa. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Popular Udaltaldeak proposatu du Sarriko Basoko lurrak erostea aurriegoeran dauden eraikinen konponbide bakar gisa. 2015ean Alderdi Popularrak akordioa lortu zuen EAJarekin eraikinak bota eta babes ofizialeko etxe bizitzak eraikitzeko. Zoritxarrez, Amaia Agirre alkateak PSR-ekin batera gehiengo osoarekin erabaki zuen akordio hori zakarrontzira botatzea eta arazoa mugari gabe luzatzea. Tamalez, udal gobernuak eremua hiri-antolamenduko plan orokorrean sartzeko hartutako erabakiak atzeratu egin du etxe bizitza horiek hobetzeko eta berriak egiteko aukera. Ez dugu uste irtenbidea apotik ateratza denik, edozen jarduketaren epea 55 urtetik gorakoa izango delako. Gogoratu behar da bi familia bizi direla eraikin horietako batean eta ezin dutela inbeste denbora itxaron. Horregatik proposatu da lursail horiek erostea. Udalak 3.727.000 eurotan tasatu zuen hoien balioa 2015ean. Gure ustez erosketa hori onargarria da. Erosi ondoren uste dugu bidezkoa dela eraikin guztiak eraistea eta orube bat garbi eta guztea. Aipatutako eremuarekin zer egin erabaki arte. Erosketa hori ere amaituko litzateke Algorta auzoa guztiz degradatzen duen gune beltzak entzeaz gain murriztu egingo litzateke eraikinaren egungo egoerak dakarren arrisku larriari. Aintzat hartuta higiezinean bizi direnen osotasuna eta espaloitik doazen oinezkoen. Azaldutako guztiagatik, Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamena aurkezten du. Bat, Sarriko Basoko lurrak erostea eta inguruko etxeak eraistea, eta bi, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Transakzionala dago bat. Eskerrik asko. Egunon. González jauna, irakurriko duzu. Egunon. La moción transaccional que planteamos... Planteatu dugun mozio transakzional honek puntu hauek ditu, 2 puntu hain zuzen ere. Lehenengoa, mozioaren sede den Sarriko Baso kaleko higiezin batzuk erostea erabakitzen bada, jabetza eskubidearen eta hirigintza eta etxebizitza araudiaren ondoriozko administrazio prozedurak betetzaren ondorio izango da. Eta bi, eskuratutakoaren sedea aporen berrikuspenean finkatzea, katea Urduñako portua jarduketa integratuaren interes orokorrak zehaztutako helburuen arabera. Eta nola nahi ere ondorioko babes publikoko etxe bizitzen egokitasuna, berdegun egoki baten zuzkidura eta eremuko irisgarritasun unibertsalaren arazoa konpontzea bermatzea. Sí, gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, bai, onartuko dugu transakzional hau, hain zuzen ere kontua hainbat arinen konpontza nahi dugulako, orain defentzara pasatuko naiz. Goazen memoriariketa bat egitera kontu honen inguruan. Benetan espero dut, gaurkoan Sarriko Basoren arazoa argituta geratzea betiko. 2016ko uztailean gure alderdiak, PSek eta EAJarekin batera, honetzi egin zuten akordio bat, zirkulazioa eta aparkalekuaren egoera hobetzeko,
eta horrela hainbat eremu hobetu genituen bizilagunen poserako. Aldaketa puntual bat egin genuen eremu horretan, hasiera batean txandakatzaile aparkaleku bat proposatzen zen, da gero Manuel Gaintza aparkalekua egin zen, bizilagun guztiak algortan pozik ziren, eta planteatzen zen baita etxebizitza blokeak egitea. Babes ofizialekoak zein libreak. Alegazio fasean, bizilagun batzuen arabera, etzen beharrezkoa jendartean ezagutzera ematea da alegazio faserik irekitza baina egin zen, eta zuek gehiengo osoa zenutenean espedientera gehitu zen lurzoru bat Puerto Orduña 6 eta 8 bitartean. Sarriko basotik nahiko urrun. Zuek erabaki zenuten gehitzea lurzoru hori, bere garaien ez genekien zergatik, baina gero konturatzen joan gara zergatik. Zuek litigio bat zenuten eremu horretako bizilagunekin, epaitegietan bukatu zuten bizilagunek 2 irritan, lurzoru horiek legez desjabetzeko eskatu zenutelako, erosi ordez, eta ikusten dudanez, erosketaren aldegin ordez desjabetzea erabaki zenuten. Azken finean, urte batzuk lehenago, gehiengo osoa ez zenutenean, akordio bat zenuten gurekin, baina apurtu zenuten akordio hori eta erabaki zenuten, Puerto Orduñako etxebizitza horiek planera gehitzea. Esaten zen aldaketa hori 6 hilabetetan egingo zela. 2023 urtean gara, 24an sartzeko gaude, eta hau 2019an egin zen aldaketa puntual hau. Orduan gehitu zenuten lurzoru horiek ikaritza unitatera zuen gehiengo osoarekin. Esan zenuten 6 hilabeteko kontua izango zela eta 2024an sartzekotan gara. Baina espero dugu gaur aldaketaren bat ikustea. Zuek bere garaian esan zenuten, bertan etxebizitza berriak egingo zirela, 30 libre eta 28 babes ofizialekoak, baina gero esan zen, horiek ez zirela getxoko bizilagunentzako modukoak, ez zirela duinak, eta kontua da, inguruko hirigintza aprobetxamendua ez dela hobetuko, zailtasuna jarri dituzue proiektua garatzeko eremu hortan, hirigintza karga gehiago gehitu dituzue eremu batzuetan, eta orain eremua geldiri dago. Dakizuenez, guk planteatu izan dugu irtenbide bat, hau da, apotik ateratzea, gero aporen berrikuspena etorriko delako. Egia da apoa ez dela garatuko urte askora arte, baina esan genuen apotik ateratzea eremu hori apotik kanpo landu ahal izateko, izapidetzeko, baina ikusi duguenez, zuen proposamena bestelakoa da eta izapideak luze joko du. Izan ere, mozioan azaldu dugun bezala, 2 familia bete dira lurzoru horretan eta benetan egoera txarrean bizi dira eta benetan oso kezkatuta gaude. Ulertzen dugunez, orain hemen konpondu behar dugu, arazo hau, 2023ko akordio bat badaukagu behintzat, Alvarok aurkeztutako proposamen transakzionalarekin, bertan esaten da legezko bideak erabiliko direla, arazoa konpontzeko eta apoaren berrikuspenaren arabera erabaki bat hartzen saiatuko direla. Nik uste dut hainbat arinen hartu behar dela erabakia eta balorazio bat egin behar dela kontu honen inguruan. Irtenbidea orain eman behar da, 2024a baino lehenago. 2023an ere akordio bat hartu izan dugu eta orain bai ala bai konpondu behar da fera hau. Alderdi Popularrak ez du gehiago itxarongo irtenbidea heltzeko. Eta irtenbidea da zuzen ere lurzoru hoiek erostea, hori da irtenbiderik azkarrena eta eraginkorrena. Udalari eskatzen diogu kontu hau lantzeko eta beharrezkoa diren izapide guztiak egiteko. Gure alderdiak planteatzen du ura erosi, eraiztzi eta garbi ustea, eta jendak aparkatzeko erabili nahi badu ondo, baina behintzat Sarriko Baso auzoa gainberan ez egotea. Garbi ustea nahi dugu, bertan zer egin erabaki arte. Etxe bizitzak, moto batekoak, bestekoak, baina gutxienez lurzoru garbi geratu dadila. Eta gero gehiago zentratu eta hobeto zentratu halko gara etxe bizitza horien eraikuntzan. Apoan eta gainerako guztietan. Azken finean urte batzuk falta dira, pare bat urte gutxienez apoa honetzial izateko. Andrea?
asko, Alkate Andrea. Bueno, no vamos a ahondar demasiado Bueno, sobre el recorrido urbanístico que ez dugu gehiegi sakonduko Sarriko Baso inguruak izandako ibilbide urbanistikoan eta aldaketa puntualean hau azken finean askotan hitz egin izan dugu osoko bilkuretan eta talde guztiok ezagutzen dugu zein den egoera eta segurrenik azalpenik egokienak arloko arduradunak emango ditu. Nik zera esango dizuet bere garaian hartu ziren erabakiak alderdietik, gobernu taldeko alderdietatik hartu zirenek ez dituztela mugatzu jabetzarako eskubideak, ez da deusestatu ere. Eta denbora honetan zehar, bertan bizi diren pertsonek akordio batera iristeko aukera izan dute, da oraindik ere posible da, izan ere lurzoru pribatua dira. eliminado. Eta udalak jabetza pribatu hori ez du momentu bakar batean ere deusestatu. Por el responsable del área de vivienda, Etxe bizitzarloko arduradunak esan duenez bestalde, eraiste eremuak deklaratu aurretik txosten zeakatu bat egin behar da, bermeak izateko. Hori bai, proposatzen da erostea, guk gure udal taldetik ondo ikusten dugu kasu honetan, hainbat arrazoi direla bide, zentzu honetan lurra erostea lur publikoa izateko aukera bat izango da, eta bestetik uste dugu lagungarria izan daitekela irtenbide bat emateko arazoari. Azken finean, arriskuak deusestatuko lirateke espazio horretan. González jauna. Egunon. Bueno, yo voy a aprovechar para hacer un poco historia. Bueno, memoriarik eta bat egiteko aprobetxatuko dut esan bezala, Eduardo. Son muchas las cosas que se han dicho en pleno. Hainbat gauza esan dira, osoko bilkuretan, informazio batzordeetan, batzotan erdi egia, erdi gezurra, eta askotan gobernu talde honen jarduketa zalantzan jartzen saiatu zarete. Y para aclarar todas estas, llamémoslas Zalantzak eta desinformazioak argitzeko azalduko dizuet zergatik hartu diren hartutako erabakiak. Hasteko. Me voy a enganchar al año 16 cuando Goazen 2016 urtera, orduan honetzi zen, hasierako onespen eman zitzaion aldaketa puntualari, la modificación puntual del Plan General de Ordenación Urbana, apoaren aldaketa puntualera zuzen ere, katea egikaritze unitaterako. Proposatu zen, etxe bizitza libreak egitea. Aparkaleku bat eta babes ofizialeko etxe bizitzak Sarriko Basoen 19. propiedad de la parcela de Puerto Bestalde, Puerto Orduñako jabeek, bertako lursaileko jabeek, eta egia da bi epaitartean direla, eskatu zuten alegazio baten bitartez, egikaritza unitatera batzeko. Legez eskubidea omen zuten, banaketa eremu berean zirelako, hiri eremu berean, apoaren arabera. aunque físicamente se encuentre Fizikoki aunque físicamente se encuentre alejada. urrun egon arren. Si el PGU Bere garaian, 2001ko apoa zegoen indarrean, eta bertan ezin zen esan hurbil edo urrun zegoen, etzen jasotzen, eskubidea baino etzen jasotzen. es que podíamos habernos negado a aceptar esa alegación. Egia da, alegazio hori uka genezakela, eta txosten teknikoan zera ondorioztatu zen, eta egiazta dezakezue. Ez dago arrazoi teknikorik alegazioa ez onartzeko, baina proposamena birformulatu beharko litzateke. Hori bai, aukeraren arabera eta konbenientziaren arabera. Estos criterios de conveniencia y Eta zeintzuk dira konbenientzia irizpide horiek? la aceptación de la Ba erraz azal daitezke. Lehenik eta behin, 34tik 50 etxe bizitza librera pasa behar ginen, eta 0 aparkaleku. Sarriko Baso 9 eta 11, eta 14 babes ofizialeko etxe bizitza, protección pública de complejísima o casi imposible ejecución oso zailak egiteko txosten teknikoaren arabera. a 24 viviendas de fácil ejecución. Hortik 24 etxe bizitzara pasatzea Puerto Orduñan eta berdeguneak sortzea Sarriko Baso 17 Carece de espacios de uso público y libre. Bertan ez dago erabilera publiko eta askerako espaziorik. De conveniencia y oportunidad Bestalde, había para oponerse a la konbenientzia irizpidea kontutan hartu genuen baita ere, balegazioa ez onartzeko. A estas alturas cabe distinguir que la actuación de Katea Baina ez zuek esandakoa. Katearen kasuan bi arazo daude. Hirigintza aldetik, plana behin betiko onesten denean, edo behintzat behin behinan onesten denean ikusiko dugu, edo
2019ko irailean onetsitako aldaketa puntuala aztertzen dugunean. Bestalda, Sarriko baso 7 etxebizitzen egoera aztertzen dugunean ikusiko dugu zer egin dezakegun. Eta jada, txosten tekniko bat eskatu dugu, eta horrela zehaztasun zientifiko osoz ezagutuko dugu bertako eraikin eta etxebizitzen egoera. Batez ere, barruan jendea dutenena. Eta titularrei zein legezko moradorei eskatuko zaie mantentze lana egiteko, eta beharrezkoa bada, teknikoki eta legez esku hartuko da. Udal honek ikusi bezala. Zorrotz errespetatuz titularren eskubidea, eta hoien zilegizko erabilera. Eskerrik asko, Andrade jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, jada akordio batera heldu gara eta ez dut gehiago kontuan ahaztu nahi. Baina 2016an akordio balortu genuenean konbenientzia eta oportunitatea baziren proiektua eta etxe bizitza kontutan hartuta eta han aurre ikusten zen hirigintzako berrikuntza bat egitea Algorta erdigunean Getxorentzat hoberena zelakoan. Zuek gehiengo osoa duzue eta 2019an, hala, hainbat epaiketa pasatu ondoren, Puerto Orduña inguruaren arira, eta zuen gehiengo zori aprobetxatuz, akordioa, gurekin sinatutako akordioa aldatzea erabaki zenuten Sarriko basorako, eta bere garaiko akordioa bete izan bazenute, arazo konponduta gongo litzateke ja. Baina aldatzea erabaki zenuten, kontsultatu ere egin gabe eta jakinaraziren gabe, azken finean gero enteratu gara. Baina zein da realitatea, 2024 urtean sartzeko zorian gaudela, hau konpondu gabe dagoela, izugarria iruditzen zaigu, baina nik uste dut oso positiboa dela gaur guztiok ados jartzea eta benetan espero dugu zuek gu berriro ez engainatzea eta oraingo honetan eraiztearen edo erosketaren edo irtenbidearen alde egitea Sarriko basorako. Algortarako eta Getxo osorako egokiena litzatekelako. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz. Mozioaren aldeko bozkak. Hau batez onartua geratzen da. Eta honez beste, 175. puntura pasatuko gineateke. Partido Popularrak aurkeztutako mozioa Musikebarriko lagun txartela sortzeari buruzkoa. Bai. Gracias, señora alcaldesa. Azken urteotan, kulturaren alorrean, garrantzi argia duten bi eraikin zabaldu dira. Romo kulturetxea eta Getxo antzokia, Musikebarri izenekoa. Udal gobernuek egindako iragarkien arabera, bi azpiegiturek aukera eman behar zuten Getxok oroar kulturaren esparruan duen ahalmen guztia edatzeko, eta bereziki arte eszenikoetan. Zoritxarrez, batez ere Musikebarriren bilakaera ikusita, udal gobernuek, egungoa barne, iragarri zutena zurrun gaude. Horren bestez, Getxon kultura eskuragarri egon dadin, laguntzaldera, uste dugu lagungarria izango litzatekela lurraldeko eta Espainiako beste udalerri batzuetan egiten ari den moduan, udalantzokiaren lagun txartela martxan jartzea. Gure kasuan Musikebarriren lagun txartela. Txartel hori eskuratzen dutenek hainbat abantaila izango lituzkete. Esaterako, deskontuak Musikebarrin, Romo kulturetxean eta Andres Isasi musika eskolan eskaintzen diren ikuskizunetan, sarrerak erosteko lehentasuna eta deskontuak antzokien euskal sarean dauden beste antzoki batzuetan. Azaldutako guztiagatik, Popular udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkeztu du. Bat, Getxoko udala kulturetxearekin lankidetzan Musikebarriko lagun txartela, izan zaitez laguntzaile kulturetxea izenekoa, martxan jar dezala, eta hainbat abantaila ematea hori eskuratzen dutenei, eta bi mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Azalpenera pasatuko naiz. Uste dugu komenigarria litzatekeela mozio hau azaltzeko esatea lehenbizi duela 3 urte, udalaren osoko bilkurak antzeko mozio bat onetzi zuela eta udal gobernutik orduz geroztik ez da zer egin. Bestalde gogoratu beharra dugu baita aurreko alkateak Imanol Landak sinatu egin zuela Getxo antzokirako, gaurko Musikebarrirako honako hau. Getxo antzokia azpiegitura
bikaina izango da. Eta Getxoko kultur programazio ezin hobea katapultatuko du eta Euskalduna Jauregiarekin eta Bilborekin lehiatu halko gara. Hori esan zuen. Aldi berean esan zuen baita Getxo antzokiak kongresuetarako eta ekitaldietarako leku izan daitekela Bilbori lehia eginez, baina realitatea erabat desberdina da. Zergatik diogu, 4 urte terdi pasatu dira Musikebarri inauguratu zenetik eta gaur egun ez daukagu zinema komertziala, jatetxea ez dago irekita, kongresu bakar bat eginda bertan, aretoak ezin dira alokatu arazo juridiko batengatik, eta gainera udal gobernuaren utzikeriaren ondorioz, Euskalduna Jauregiarekin konparazio bat egin zenez, orain gogoratu behar dugu, Euskalduna Jauregiaren kasuan, bertako aparkelekua erabil daitekeela bertara basoaz, eta Getxon Musikebarrira doazen pertsonek ezin dute normalean San Nikolaseko aparkalekua erabili. Egia da, akats hori konpentsatzeko gure udaltaldeak zuzenketa bat aurkeztu izan duela, orain aurrekontuen proiektuarekin ari garela, zuzenketa bat aurkeztu dugu hobekuntzak egiteko San Nikolas aparkalekuan, eta horrela, txandakatze aparkaleku bihurtzeko. Espero dugu zuzenketa hori onartzea. Eta kultur ikuspegitik zifrak argiak dira. Oraintsuko datuak ditugu. Eta gai zerrendak 170. puntuan ikusi ditugu. Lehenengo 3 hilabeteetako zifra pasaden urtekoekin konparatzen baditugu, kulturretxearen zifrak, hau da, musika ikuskizunen sarrera salmenta 155 jaitsi da. Getxoiaz 103 jaitsi da. Musika klasikoaren kasuan 159 jaitsi da. Zinekluba 15. Aurrentzako zinema 108, dantza ikuskizunak 154, antzerkia 104 eta aurrentzako antzerkia 170 jaitsi da. Hoiek guztiek jaitsierak dira aurreko urtearekin alderatuta. Horregatik guztiagatik Getxon kultura sustatzeko ekimen berriak aurkezten jarraituko dugu eta gaurkoan berriro proposatzen dugu Musikebarriren lagun txartela sortzeko. Lurraldeko eta estatuko beste udalerri batzuetan egin den bezalaxe. Txartel hori erosten duten pertsonek abantailak izango lituzkete. Tartean, deskontuak, sarreren prezioarekiko 1% zehaztuta, ikuskizun guztietarako. Lehentasuna txartelen salmentarako, Euskadiko antzoki sarearen lagun izateko aukera, Durango, Galdakao, Basauri edo Santurtziko antzokitara joateko aukera barnartuta, informazio eguneratua posta elektronikoaren bidez edo postarrun bidez, deskontua kulturekitaldietan, Romo kulturetxerako eta Andres Isasi musika eskolarako, gonbidapenak entzegu eta inaugurazio topaketa zein hitzaldietarako, aktore protagonistekin egiten direnean, edo deskontuak edo doako bono bat zineklubeko film kopuru zehatz bat ikusteko. Bukatzeko, Musikebarriren lagun izateko txartel hau sortuz gero, uste dugu ikusleak fidelizatzea lortuko genukela. Gure udalerrian egindako ikuskizunetarako. Publiko berria erakarriko genuke eta kulturturismoa sustatuko genuke. Horrela, jende gehiago etorriko litzateke kulturekitaldietara. Getxon behintzat. Eta uste dut hori guztion helburua dela hemen. Orain arte Getxo antzokia edo Musikebarri ez da asko hobetu eta ez du kultura Getxon asko sustatu eta horrek hausnarketarako bidea ireki behar du. Horregatik uste dugu neurri hauek hartu behar direla kulturekitaldiak areagotzeko Getxon eta jende gehiago bertaratzeko. Hain zuzen ere horregatik aurkeztu dugu mozio hau eta aldeko botoa eskatzen dizuegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriarte Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea, egun ondan hori. Alderdi Popularrak mozio hau mahai gainean jartzeko argudiatzen dauzen arrazoi batzuei erantzuteko, jakizuet, datu pare bat emongo dutzuedaz, lehenengo datua Kulturklikek emondakoa, Kulturklik, que es el espacio interactivo de la cultura vasca. Euskal kulturaren espazio interaktiboa da, Kulturklik. Dinoen eskero, Nafarroko eta Euskal Erkidego autonomoari jagokonez, Getxo programazio mahaian 5. postuan gagoz. Eta lehenengo 4 izango litzatekez. Lehenengo postuan Bilbo, 2. Donostia, 3. Gasteiz, 4. Iruña,
bosgarrena, Getxo. Hau da, quitando las capitales de Nafarroa. Nafarroako eta Euskadiko hiriburua kenduta, Getxon dago programazio gehien. Laburbilduz, lehenengo udalerria da. Eta ia bikoitz ateratzen dio hurrengoari. Programazioaren kasuan, konpromisoa bikoiztu ere egiten dugu udal gobernutik. Bigarren datua. Somos miembros de Platea. Plateako kideak gara. Hau da, arte eszenikoen ikuskizunen zirkulaziorako estatu programa. INAEMek martxan jarritakoa. Arte eszenikoen eta musikaren Institutu Nazionalak. Murgilduta bizi izan genduzan gure zentroren hastapenak Plateako kideak izatea lortu genduan. 3 urte baino gitxiagoan. Sí, con una pandemia de por medio. Bai, pandemia bat izan da erdibidean kultur sektorea asko kaltetu zuena. Eta ez ahaztu, hala eta guztiz ere, kultur sektoraren parte garela eta igual, 3 urte baino gutxiago behar izan ditugu Plateako kide izateko. Platea erreferentziaren eta kalitatearen sinonimo da programazio arloan. Platean sartzeko oso eskakizun zorrotzak bete behar dira eta oso programazio maila altua izan behar da. Gainera, Plateako kide izaten jarraitzeko, sartzeko eskatutako eskakizun guztiak betetzen jarraitu behar dugu eta bestelako konpromiso batzuk bete. Baita aldian behingo berrikuspenak bete ere. Hori esan da, hori argituta, lagunentzako txartel hau, gizonezko lagunentzakoa zein emakumezko lagunentzakoa gaztelaniaz generoa bereizten da eta, bainera gaurko egun batean aprobetxatu behar dut esateko gehienak emakumea direla gure publikoaren artean. Horregatik, aipatutako izenarekin edo beste batekin, eta zentroaren garapen eta bilakaera logikoaren ostean, txartel hori aterako da 2024-2025 ikasturtean. Eskerrik asko. Bai, Zorrilla Lekerika jauna. Sí, muchas gracias. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Guk proposatzen genuen kontu bat udal lerri desberdinetan dagoena, besterik gabe. Hementxe bertan Bizkaian, Barakaldoko Antzokian, Arriagan, Campos Elíseosen Bilbon, Sauri Sozial Antzokian, Serantes Kulturaretoan Santurtzin, eta badago beste kultur txartel bat, ez dagoena lotuta antzoki batekin, adibidez hori dago Gernikan, Igorren edo Amorebietan besteak beste. Beraz, guk duela 3 urte pentsatu genuen aukera ona zela, eta pentsatzen genuen posible zela txartel bat sortzea, karnet bat sortzea. Jarri nahi duzuen izena. Zeinetan, aukera izango genuen fidelizatzeko publikoa. Pena bat da, eta tamalgarria da, mozioa onartu izana, eta zenbait inguru abarrengatik esango duzue bai, lehenetxe dituzuela beste kontu batzuk, beti esaten duzuen bezala, baina pena da, oraindik ez duzuela egin. Gu posten gara. Proposamen hau egingo da 2024ko ekitaldian, 2025ko ekitaldian, 2024-2025 ekitaldian. Uste dugu positiboa izango dela. Ez guk proposatu dugulako, baizik eta beste udalerri batzuetan egiten delako eta pozik daudelako, hau da, arrakastatzua izan delako beste udalerri batzuetan. Horretarako ez da asko gastatu behar, eta beno, positiboa da, azken finean fidelizatzeko publikoa. Eta esan dugun bezala, posten gara, egingo delako, eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, ez dako, abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, mozioan hartua geratzen da. Eta, Mijaela, zure txanda da, Gibau, Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Como ya señalado la consejera responsable... Zinegotzi arduradunak esan duen bezala, kultura arloa lanean ari da antzeko proposamen bat egiteko. Fidelizazio txartel bat izango da eta horrek kultur eskaintza optimizatuko du. Horregatik eskertzen diogu proposamena Alderdi Popularrari, baina abstenitu egin gara, errespetatzeko barne antolakuntza, baita teknikariek egingo duten proposamena ere. Hori egingo da kultur arlotik, mila esker. Beraz, galde eskaeran
atalera pasatuko gara, ez dakit galdera eskaerarik dagoen, ez? Beraz, amaiera emango diogu udalbatzar honi, azarako udalbatzarrari. Eskerrik asko.